También en Vera estamos en un sitio, yo creo, muy favorable para, pues como comentábamos, que tenemos muy fácil hacer inmersión, porque es que salir de clase y ya podemos practicar. Igual en una tienda, en casa, que con los amigos. Entonces, bueno, eso también hace que se avance más rápido. Euskaltegian jarraitzen nuen, eta orduan baziren, gaur ez dakite oraindik egiten dituzten, familiak edo euskalduntzeko programa bat. Eta aukera horren bidez, bueno, etxe batera etortzen zinen, eta horko familiekin bizi. Eta herrien artean agertzen den Zubieta. Hemengo jendea, ikusten ahal dute, zuk esfuerzoa egiten duzu. Eta, bueno, nik uste dut da gauza ona. Harremanentzat.